Empecé con 12 años, no había cumplido los 13 cuando me llevaron al frontón. Fuimos al frontón del Nuevo Mundo, que había un montón, y casi todas iban a debutar allí, sobre todo las catalanas. Oso gazte nintzen frontoira eraman nindutenean? Eta txai bialtzak inokan badiru ba. Ni bezalaxe, ila gehienek. Horretik gango nahi ginen pelota, bestela ginen gango. Zati dutxe. Ni eskondu arte jokatu nituen 2 partidu. Baina 2 partidu egunero. Atxalden eta gauen. Zatik gauen 4 partidu izaten ziren. Atxalden 7. Sabaderen, jokatuta burua iriki ziaten. Pelotazo batekin. Aurrian jokatzen nun, eta iriki ziaten, baina batikan hemen nago. Osea, que... Hori bai dala importantia. Lizentzia dakar, noiz hasien itzan eta noiz utzin nun. Hor jartzeu, lizentzia. Osea, hori bai kontu nun, hori beti gordia, sekretuan niri hori zan. Yo creo que había un poco de... como, no te diré envidia, pero como un poco de rabia o bazegoela envidia edo amorru puntu bat emakumeek hainbeste urtetan eta inbilirazen zerbaitetan arrakasta izate horren atzean. Pasaden asteartean dantza eta generoaren inguruan aritu ginen saioan eta Euskal Herriko emakume raketistei aipamen txiki bat egin zitzaien. Horregatik hasi gara raketistak lehen eta orain dokumentalaren trailerrarekin. Gaurkoan ari horretatik tira egin nahi izan dut eta Euskal Herriko emakume raketistak ekarri nahi izan ditut hona. Diotenez, frontoian jokatzen zuten emakume hauek mundu mailako lehen kirolari profesionalak izan ziren. Elitearen parte izatera iritsi ziren. Baina kirol modalitatea frankismoaren eraginez desagertu zenean, arekin eraman zituen emakume garrantzitsu eta ezagun hauen izenak ez ezagun bihurtzeraino. Garai hartan, 1917 urtean, apustuak egin nahi zituztenek frontoira jo behar zuten, eta horregatik egin zeneen ezaguna pilota. Frontoiek zuten indarra dela eta Ildefonso Anabitarte enpresari donostiarrari emakumeen raketa modalitatea martxan jartzea bururatu zitzaion. Euskal Herri osotik raketista onenak bilatzen aritu zen eta hainbat partida antolatu zituen, eta arrakasta zutela hartuta Madrid eta Bartzelonara eraman zuen modalitate berri hau. Espainia mailan raketista asko hasi ziren jokatzen. Horren adibide nagusietako bat da Madrilen raketisten 5 frontoi zeudela, Bartzelonan beste 8 eta frontoi bakoitzean 30 eta 40 raketisten artean zeudela kontratatuta. Beranduago itsasoaz bestaldera joan ziren emakume asko eta Brasilen, Kuban, Argentinan eta Mexikon jokatzen hasi ziren. 1921ean Anabitarteek Habanako beste enpresari batekin fronton Habana Madrid sortu zuen. Egurrezko raketa sendoekin eta teniseko pelotakin hasi baziren ere, berehala hartu zituzten larrozko pilotak. Belaunetarainoko gonazuria, polozuria eta gerriko gorria ziren janzkera. Frontoi txikietan abiadura ikaragarrian jokatzen zuten bat ere babesi gabe, eta frontoiak betetzen zituzten. Lehen raketista ezagunak egiten hasi zirenean, hainbat eskola ireki zituzten Euskal Herrian, eta bertan aritzen ziren 12 eta 13 urtetatik neska gazte asko. Horrela, belaunaldi berriak sortzen joan ziren. Aipatzen dutenez, Hollywoodeko aktoreek bezalako ospea zuten, hainbesteko zen raketistek sortutako ikusmina, kaletik ere ezin zutela bakarrik ibili. Raketista profesionalen artean ezagunenak Irura, Txikita de Anoeta, Txikita de Aizarna eta Agustina Otaola izan ziren. Azken hori Orere eta Errenteriako raketista izan zen. Bere 4 izenen bidea jarraituz 15 urterekin jokatzen hasi zena. Bitxekeria bezala, hain ona izan zen, lehiaketetan
lehiaketak parekatzeko sakea besteak baino atzeragotik egitea behartzen zutela. Isiltutako emakume hauen historia kontatzeko, batez ere Agustina Otaolarena kontatzeko, beste modu bat topatu zuen Erintza dantza taldeak. 2018an Gu Agustina proiektua aurkeztu zuten. Dantzarien eta Maialen Artzaiosek abestutako bertsoen bidez kontatzen dute Agustinak egindako bidea. Habanera banakoa eta zortzikoen doinuak aprobetxatuta, dantza bakoitzaren bidez Agustinaren bizitzaren zati bat kontatzen dute. Izebei jarraika nola iritsi zen raketan jokatzera, Madrilen eta Bartzelona nola aritu zen, eta baita Habanan ere. Raketista ziren bere lau izeba, aspaldi joanak ziren Madrilera, bidean lagundu zioten gainera, haiek bezain gora iristeko bera. Naizta klaseetan estutu arnasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa. Raketisten arropak ondo aztertu ondoren, raketa eta pelotaekin eskuan, haiek bezala jazten dira ikuskizunetarako. 2019a frontoiz-frontoi eman zuen dantza taldeak ikuskizunak ematen, eta raketistek bezala frontoiak jendez lepo betetzen. Lehen kirolari profesionalen bizitza zabaltzeko sortutako ikuskizun honek lan handia egin du. Baina aipatu beharrekoa da, Jon Juanes eta Ainhoa Palomok egin duten linkerketa lana. Juanesen ama azken raketistetako bat izan zen, eta haren bizitzaren inguruan gehiago jakin nahi zuenez lanean jarri zen semea. Biei eskerrak ematea besterik ez zaigu gelditzen, emakume hauen bizitzak berriz argia ikusteko albitzetik. Emakumea eta kirolari izan, begiratu bestela zer moduz dabiltzan, frontoietan sartuta pilotari gixan. Frontoietan sartuta pilotari gixan. Eskerrik asko, June Romatet, murgildu gara eta ekarri dugu gurera, entzulek esan digute, Arkakutsok esan du, June crack, ze interesgarria, zinez interesgarria, eta gai interesgarri gehiagoren bilagoaz, bigarren kafean gaur kafeina doula daukaguta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.